bai? Bai. Arratzalde ondanoi eta ongi etorri. Prestaudeun parrokitik antoladeun hitzaldi honta, geopolitika ondoren gai gehiago gauzkegendun jarrita, bai? Mundua mendebaldea krisian, geopolitika, gizartea eta kultura, baino geopolitikan gerauko gea. Bai, ikusita azteko ja neiko harritu zan Adrian gogoratzikin hirugarren aldile dela, askoetira datorrena hitzaldile ematea, eta ez naiz ba errepikauko, esatezin. Bueno, esateko daukena entzuteko prest eta berrare egon badao, entzuteko behar dauzkena esateko, eta bai ikuste gendun hainbat arlola azkar eta presaka lantzik etzaukela inungo zentzuik. Orduan, ba, bueno, zentrauko gea arlo baten, 45 minutu zitzen gau, eta gero kantxa guretzako, oseake, jun apuntatzen, ze galde berdio zuten Adrianei. Hemen baldin bazabeteko kezautze zutelako izingoa, Durangarra, ekonomiako irakasle eta ekaizenterreko presidente. Irakasle oia. Irakasle oia. Abenduan utzen eban. Bueno, irakasle oia. Eta ekaizenterreko presidente. Eta gero beste proiektu batzutan sartuta baita, ezta? Orduan, ba, bueno, behadan ez entzun berdeuna, ba, uste zaituzte behakin. Osondo. Eskerrik asko, arratsaldeon, eskerrik asko dan hori. Bueno, a ber, diapositiba asko ditugu, denpora gutxi, bizkorre ibiliko naz, zer, galdetu nahi badozue, pues bueno, alegintuko gara galderantzuen esparruan gauzak sakontzen nahi badozue. A ber, mendebaldia krisian, nereak esan dagoen moduan, batez behi geopolitikoan kokatuko gara. Jakinda, geopolitika, ekonomia eta gizartea kultura oso lotuta dagoz eta oso lotuta egon direla 40 urte hauetan, baina alba da beste hitzaldi batean sakonduko ditugu gai horiek. Ea ba. Bueno, esan dugu moduan, mendebaldia krisian eta momentu honetan, batez be, bide gurutzean. Munduaren historian nahi baduzue, gai hau urte hauek kokatu, bai, benetako bide gurutze batean aurrean gagozala esan dezakegu. Alde batetik geopolitikan, gabiltz behar bada, mundu unipolar batetik, mundu multipolar batera, pasatzen, bezaetik arlo sozioekonomikoan, orain arteko azken 50 urteko eredu ekonomikoa agortuta dagola, hori ja guztizon hartuta dago, esparru guztietan, eta ez dakigu urrengo eredua zen izango da, baina oraingoa agortuta dagola badakigu. Argi dago eredu berri batera jun beharko garela, baina zein izango den beste kontua da. Eta kulturan eta balioan, bueno, azken 50 urtetan, mugitu gara, nahi badozue, posmokapitalismo, kultura arloan posmokapitalismoaren garaian, eta argi dago hori zalantzan hasi dela jartzen, eta laizzer, bueno, behar bada eredu berri batera sartuko gara, edo eredu tradizionalistago batera. Baina gaur ez dugu horretan sakonduko. Bueno, 35 urte triangulo batean. Alinduko gara apur bat labur biltzen, gero esparru geopolitikoa sakontzen. Hor, eskerraldean dako zue, arlo geopolitikoan batez be, urte hauek, gerra hotzaren amaiaretik aurrera, 90 aurrera, batez be, atlantismoan, globalismoan, izan dira nagusi, mendebaldean batez be, baina mundu osoan. Esparru ekonomikoan neoliberalismo, delako modeloan, eta esparru kulturalean posmokapitalismoan, orain hasi da erabiltzen kapitalismo guok espresein hori, eza? Bueno, baina bai esan dezakegula neurri handi batean, 90etan hasi zala guztia. Dana aldatu zan, 1990 inguruan. Segertatu zan orduan. Gerra hotzaren amaiera. Sobietar batasuna jauzi da, ordura arteko mundua goiti bera aldatzen hasten da. Eta hori esparru guztietan. Bueno, hasiko gara apur bat hori lantzen. Bueno, arlo kulturalean, esan dugu moduan hori ez dugu sakonduko, baina bai zabaltzen direla korronte berri batzuk nagusien bihartu direla mendebaldean batez ere, gure gizarteren korronte batzuk nolabait hasten direla erabiltzen, manipulatzen arrazoien kontrako burruka batean. Baina
hori gaur ez dugu sakunduko. Ekonomiaren gainbera, bai. Esan dugu, krisia mendebaldean eta krisi horren faktore oso importante bada ekonomiaren gainbera hori. Gainbera hori hasi izan 70etan, baina sakondu zen 80etan be bai. Bueno, mendeko zue, igual erreferentzia edo aldagai funtseskoena, ez? Biztanleko BPG, barne produktu gordina, errenta per capita nahi baduzue. Errenta per capitaren bilakaera, Europar Batasunean, bueno, hemen zenbakiak eta ez dira argi ikusten, baina, bueno, hurrengoan ikusiko dugu. Horreko zue. Urrezko garaietan, espresio hori, esapide hori erabiltzen da askotan, gerra osteko garaietan askunde tasa oso handia izan zen, urteko 4 ingu, eta 70etan hasten da petrolearen krisia, gero neoliberalismoa, eta hor ikusten dugu askunde tasak beruntza jun direla, gero eta gehiago, eta azkenean kokatu gara geldotze egoera baten, estankamiento egoera baten. Askundearen ikusugitik. Mendeko zue, hori da kapitalismoaren historian zehar, askunde tasak 1% inguru izan dira urtetik urtera, gerra ostean segun ze urte hartzen diren, baina 4 inguru, eta gero hortik beruntza jun gara, hasieran komentatu zen edo pentsatuan, azkenian kapitalismoaren betiko dinamikara itzultzen, bihurtzen ari gara, baina gero eta gutxiago, azkenian estankamendu egora bateran kokatu gara, ja azken 20 urtetan Europan. Hau da, askundetazak 1% beruntza, estankamentuan. Bueno, gutxi gara bera, horiek dira Europar Batasunaren datuak, eta hemen, referentzia moduan, Sobietar Batasunaren azken urteak aztertzen baditugu, beti pentsatzen dugu, Sobietar Batasuna jauz izan, ondoratze ekonomikoagatik, baina Sobietar Batasunaren krisi ekonomikoa gertatu zen, askundetasak beruntza jun ziren, baina ikusten dugu azken urteetan, guk orain daukogun egoera, baina asko hobeago zala. Gu gabiltz 20 urte egoera horretan. Bueno, horrekin lotuta inbertsioaren bilakaera. Zer gertatzen da, azkenian, askunde tasak beruntza jundela, estankamendu egoera batean kokatuko gara, eta horren atzean ekonomiaren dinamismoa falta egon da. Inbertsio tasak, hau da, enpresak inbertitzeko gaitasuna oso lotuta dago ekonomiaren dinamismoarekin. Faktore funtsezkoena, azkenian, hortik dator, enpresariak gai diren ekonomia bultzatzeko ala ez. Eta hor ikusten dugu, askunde tasak 100 punturaino dira 0tik hurbil. Hori da, inbertsio neta, inbertsio garbia esaten da. Batzuetan estadistiketan, inbertsio gordina agertzen da, inbertsio gordin horretan gehiena da bakarrik inbertsio zaharrak nolabait mantentzeko, inbertsio zaharren balioa mantentzeko. Inbertsio garbia da, hemen importantena, ekonomiaren dinamismoa neurtzeko, eta orduan zer gertatzen da. Ez da bakarrik, dira bakarrik zifra abstraktuak, enpresek ez da inbertitzen. Zeo zer da gordenatzea, enpresek oroar ez da inbertitzen. Eta urte askotan gabiltzea dinamika horretan. Bueno, horrekin lotuta, zorra. Azken 50 urtetan egon diren arazo ekonomikoi aurre egiteko, zer egin dugu? Zorpetu. Zorpetu, gehiago, eta gehiago. Karo, zorrarekin badakizu gertatzen da, epe laburrera, arazo guztiak konpontzen direla, zorpetzen bagara, gehiago gastatzeko, gehiago inbertitzeko, edo dana dela. Baina epe luzera, zorra itzuli behar da. Eta itzuli behar da, interesak ordainduta. Eta zer egin dugu urte guzti hauetan? Zorrak itzultzeko momentuan, hori egin dugu zor gehiagorekin, eta zor gehiagorekin, eta zor gehiagorekin. Normalen izaten da hori, zor publiko eta pribatua eunean kokatu behar dela, gutxi gora bera, gehienez, horrela zegoen hor ikusten duzue, 1950 eta 60 eta krisi horretatik aurrera, 60 aurrera, hasi izan igotzen etengabe.
Bueno, eta horrekin lotuta, gai hau ez da ekonomikoa, baina ekonomiarekin oso lotuta. Jaiotze tasa eta ugalkortasun tasa, beren bilakaera. Bitxia da, ze orain hasi gara kejatzen, bueno, pues, demografian ditugun arazoengatik eta, baina men ikusten da argita garbi, gai hori ez da berria. Noiz gertatu zen hori, 60etan eta 70etan. 70etan ja, hasten da jaiotza tasa jausten, tasa de reemplazotik. Hau da, epe luzera, biztanleria mantentzeko, emakumeko 2,1 ume euke behar direla. Bestela, biztanlegoa beruntza doia, epe luzera. Eta hori noiz gertatu zen? 70etan. Hori oso interesgarria da, ze baloratzeko egin ditugun eta egin ez ditugun politikak. Zerain, hasi gara horretaz kejatzen, baina egon gara 50 urte ezerekin bariko horren horrean. Ezerekin barik. Eta horrek asko esan dauzko, nolabait interpretatzeko zertan ibili dira gure agintari politikoak, zertan ibili dira gure ordezkariak. Europa mailan, esan nahi dut. Bueno, 80etan hasi izan guztia, esan dugu. Eta ja geopolitika sartuko gara. Mundu unipolar batetik, mundu multipolar baterantz. Hori da, orain mai gainean, urte batzuk ja mai gainean dagoen galdera. Gerra hotzaren amaieran, badakizue, zer gertatu zen, Sobietar Batasunean jausten da, eta orduan zer gertatzen da. Historiaren amaiera. Hor argitaratu zen liburu oso ezagun bat, izan zen historiaren amaiera, the end of history. Historia amaitu da, Sobietar Batasuna desagertu da, ez daukogu etzairik, ez dago alternatiba ideologikorik, beraz, mendebaldeko, nahi bedozu liberalismoa, edo bat mendebaldeko korporazioak nagusiak dira. Beti ukidabe korporazioak eta beti ukidabe norabiteko boterea, almen politikan, gizartean eta bar. Baina orduan, hasi zen esaten, bueno, ez dago itzairik, ez dago alternatibarik, egin aldugu munduarekin nahi duguna. Eta hori, igertzen da ekonomian, igertzen da kulturan, gizartean, gaur ez dugu horretan sakonduko, eta igertzen da geopolitikan. Sobietar Batasunen amaiera eta Txinarekiko hitzarmen estrategikoak, multinazionalak eta Txinako alderdi komunistaren artean, egon ziren hitzarmen estrategiko batzuk, 70etan, 80etan oso importantik esan zirela Txinaren garapen industrialerako. Baina, bueno, munduko jabe eta aurkakotasunen gabe sentitzen dira mendebaldeko korporazio handiak. Mendebaldeko kontrol osoa, hasi ziren eskuratzen, edabideen kontrola, edabideen konzentrazioaren aldetik batez be, privatizazio batzuk bai oso importantik izan ziren horretarako. Iritzi publikoaren homogeneizazio bat gertatzen da, ideologiaren homogeneizazio bat bai. Horrek zer esan nahi dago? Bueno, badakita un mingarria dala, baina guk behin eta berriz esaten dugu praktikan Europako mendebaldean 40 urtetan euren burua eskerra, eskuma eta zentroa deitu da benak, praktikan gero eta gehiago gezurretan ibili dira. Zergatik, ze esparru estrategiko guztietan bat etorri dira, gero eta gehiago. Eta bat etorri dira esparru estrategikoetan korporazioen interesen menpe. Orduan, korporazioek komunikabideen bitartez, industria kulturalaren bitartez, eta ziurtatu dabe homogeneotasun ideologiko hori. Orduan, praktika jarraitzen dabe eskerra, eskuma, zentroa, baina gure ustez, mingarria dela, baina gure ustez gezurra dela. Bai, diferentziak dagoz, baina benetan importante diren faktoreetan bardinak. Bueno, eskerra, eskuina eta zentroa desagertzen dire, korporazioan dien interesen barneko, nabardurak baizik ez dira orain. Danak bat etortzen dire, korporazioan dien estrategiekin, gauza importantenetan. Ekonomian neoliberalismoarekin, atlantismoarekin esparru geopolitikoan, posmokapitalismoarekin, esparru kulturalean, soziologikoan. Historiaren amaiera argitaratzen da, alde batetik, oso lehen esan duguna, asko zabaldu zen liburua eta ideiak, eta Wolfowitz doktrina. Esparru geopolitikoan oso importantia da. Estatu Batuetan onartu zen Wolfowitz doktrina.
Bueno, eta Wolfowitz doktrina horretan, beste faktor importante bat izan zen, Europan badakizu zer gertatu zen. Alemania biak batu ziren, hitzarmen berri bait, tratatu berri bat onartu zen Europan, eta bar. Importantena, Wolfowitz doktrina onartzen da 92an estatu batuetan. Zer da, Wolfowitz doktrinan. Hor esaten da, Sovietar batasuna menperatuta dago, beraz, munduko jabe gisa jokatzeko aukera dugu, estatu batuek. Estatu batuen izena esaten dira, aipatzen dira kontzeptu hauek, baina praktikan dira estatu batuen gobernuaren atzean dauden korporazioak. Estatu batuak bihurtu dira superpotentzia bakarra, eta gure helburu nagusia da, etorkizunera begira, superpotentzia bakarraren egoera edo estatus hori ziurtatzea. Eta orduan agertzen da unipolaridadearen asuntoa, unipolaridadearen kontzeptu hori. Zergatik, azkenian, boterea oso zentralizatuta dagoela mendebaldean edo nahi baduzu estatu batuetan. Eta hor, aipatzen da, prebentziozko eskuhartzea. Prebentziozko eskuhartzerako eskubide. Hau da, orain, estatu batuak eskubidea deko, herriak inbaditzeko edo ez zehozer gertatu dalako, baizik eta aurrera begira gertatu daitezkeen gauzak ez gertatzeko. Intervención preventiva edo dana da. Bueno, eta doktrina horretan esaten da bai, hala ere dana ez dago loturik, dizen, Errusian gainean, konkretuki hori importantea da, Errusian gainean daukagun kontrola ez da guzti segurua. Gobernua kontrolatuta daukagu. Orduan Boris Jeltsenen bidez gobernua kontrolatzen dugu. Baina, eta oligarken bitartez, Errusiako oligarken bitartez, ekonomia kontrolatzen dugu. Baina, herritarrak ez ditugu kontrolatzen, Errusiako iritzi publikoa eta kuadroak bez. Beraz, Errusian arriskuak dagoz. Horren arabera, garatzen dabez estrategia batzuk, Errusia alde batetik eta Txina bestaletik inguratzeko. Batez behin NATO, gero eta gehiago hurbiltzeko Errusiara, Jugoslaviako gerra bebai horrekin dago lotuta, eta bar. Zer gertatzen da 10 urte gerozeago, 21. mendea azten danean. Azten dira, elite korporatibo hori, korporazio handi horiek azten dira mehatxupean sentitzen. Zergatik? Kontrol orokorra horretarako gero eta handiagoak diren mehatxuak ikusten dira. Zein mehatxu alde batetik Errusia eta Txina. Lehen Txina esan aipatzen, baina Txina gero eta indarra handiago hartzen ari da, eta orduan aipatzen dira bi arrisku estrategiko ditugu Errusia eta Txina. Ez ditugu ondo kontrolatzen, eta herrialde handiak dira, eta hipotesi moduan arriskutsuak. Bestaitik, eredu ekonomiko neoliberalaren agortzea horrekusten hasten da. Dira, urte asko, ikusi dozu ekonomiarekin zer gertatu da urte guzti hauetan, eta orduan ikusten dira ekonomiarako arrisku batzuk, eta ekonomiak arriskuan sartzen bada, korporazio handiak bai, arriskuan sartzen dire. Eta bestaitik, internet. Internet arrisku moduan hasten dira aipatzen, zergatik. Ze ordura arte, 90etan ikusi dugun moduan, hasi ziren kontrolatzen iritzi publikoa, nahiko homogeneoa bihurtu iritzi publikoa, betiko komunikabideen bitartez, periodikoak, telebistak eta bar, eta batean oso jende gutxi baina gero eta gehiago hasten da hortik ihes egiten internet bidez. Eta orduan hasi ziren hori identifikatzen arrisku moduan, jendea kontrolatzeko arrisku moduan. Arrisku horietako bakoitzari aurre egiteko, estrategia bat definitu zuten, estrategia horietan ez gara sartuko, baina bai esparru geopolitikoa nahi baduzue, estrategia bitzi bat planteatzen dela. Lehenago, korporazioen zintak direlakoak, eta gero, estatu batuetako gobernuak bera. Zein da estrategia hori? Txina eta Rusia potentzia nuklearrak dire, eta beraz ezin ditugu zuzen erasotu.
zer egingo dugu? Herrialde musulmanak independenteak erasotu, desegin, kaosa sortu, eta gero hortik nolabait Errusia eta Txina nolabait kontrolatu, edo menperatu. Bakizue bai Errusian eta bai Txinan dagozala regio edo eskualde musulman importante batzuk. Errusiaren hegoaldean, Txinaren mendebaldean. Bueno, asko esan da estrategia horri buruz, zergatik jarri izan mailean, zergatik ez, baina kontua da aplikatu zala. Horra aipatu ziren, inbaditu behar ziren herrialdeak eta hasi ziren, herrialde horiek inbaditzen edo desegiten. Eta zer gertatu zen, batzuk ezan dabe hori, benetako hankasartze historiko izan zala, ze estrategia hori erabilita denpora emon zuten, 20 urte, igual, bai Errusiak eta bai Txinak gehiago garatzeko. Gehiago garatzeko eta jakinda etorkizunera begira zeuden arriskuak, arrisku horiei aurre egiteko indarra hartu. Indar militarra, ekonomikoa eta bar. Bueno. Bueno, orduan zer gertatu da horte aurrera? Bueno, alde batetik Errusia, Txina eta herrialde gainerakorrak edo herrialde emergenteak, BRICS delakoak, BRICS erakunde horretan biltzen direnak, gero eta indartsuago dagoz, eta horren ondorioz, hasi izan esaten, mundu unipolar horretatik, ziurazki bagoiaz mundu multipolar baterantz. Mundu multipolar, bertan polo edo indargune ezberdinak edo batzuk egongo direna. Eredu ekonomikoa ez dabil, ez da lortu oraingo eredu ekonomikoa martxan jarri, bezadetik interneten eragina gero eta handiagoa da, horri aurre egiteko hartutako neurri guztiak hartuta ere. Hasieran sare sozialak, gero sare sozialen kontrola, azkeniak zensuraren eskuartze batzuk, eta bar. Eta, oin urte batzuk, benetako talka gertatzen da. Errusia inbaditzen duenean Ukraina, eta pensatu zutenean, Errusia harrapatu dugu, ze hori izango da Errusiarentzat bigarren Afganistan, hau da, porrotek egingo dau, eta bertan harrapatuta geratuko da, eta hori izango da tresna nolabait Errusiaren gobernuaren kontrolatzeko edo horrelako zer, justo kontrako gertatzen da. Batean, hasten dira konturatzen, Errusia gerra irabazten ari da. Da, gerra badakizue, gerra de desgaste, ez dela gerra de maniobras. Beraz, nor dabil irabazten eta nor dabil galtzen, ez dela neurtzen lurralde esparruen arabera. Neurtzen da bakoitzaren indarren arabera. Eta nor ari da benetagan indarrak galtzen eta norrez. Bueno. Hau zea azaldu dugu. Hau da, lehen komentatu duguna, ez da? NATOren, OTANen edapena ekialderun, tengabekoa izan zala, Txina inguratzeko estrategia. Egoera guzti honen aurrean, mendebaldeko korporazio handiak zalantzan dagoza. Edo egon dire neurri batean. Bi aukera ditugu egoera guzti horren aurrean, alde batetik negoziatu eta mundipolar berri horretan birkokatu, edo bestaletik testu inguru berria sonartu eta gerra. Mendebaldeko korporazio edo elite gehienak, elite politiko gehienak, lehenengo aukeraren aldeko apustua egin dabe. Batzuen ustez, eta hori da, apur bat kontrasakorra, orain gertatzen ari dana kontutan hartuta, ez da? Trumpismoaren atzean dauden indar batzuek justo bigarren aukeraren aldeko apostua egin dabe. Zein zentzuan? Badekizue, trumpismoaren oinarri bat, edo sektore baten oinarri bat izan zala, America First, Amerika lehenago, Amerika edo estatu batuak berrindartu, beste munduko estatu batuak utzi behar dio munduko polizia izateari. Eta etengabeko mezu hori erabili dabe. Hau da, estatu batuak bere burua berri industrializatu behar du,
hori da funtsesko helburua, eta ahaztu behar dau, ja ez dagoen daukogu mundu osoa kontrolatzeko behar den indarra. Orduan gutxi gora bera izango litzake lehenengo aukera. Claro, gero ikusi dugu zenbat kontraesan sortu diren horren aurrean. Baina ulertzeko trumpismoaren arrakasta estatu batuetan bertan, sektore askotan, konzeptu horiek ulertu behar dira. Vale. Bueno, ulertzeko, ulertzeko Errusia eta Txinaren posizionamentuak ez dira bakarrik herrialde batzuk beste herrialde batzuen aurka. Da, ezberdintasun ideologikoak oso importanteak dire, edo estrategikoa nahi badozue. Horretarko ulertzea benetan Errusian zer gertatu zen garrantzi handikoa izan daiteke. Bueno. Azkenian, Putinen gobernura heldu zanean, bere funtsesko helburua izan zen oligarken aurkako iraultza, nolabiteko iraultza bat martxan jartzea. Eta oligarkak, hau da, orduan politika eta gizartearen kontrola hartu zutenak, eta hori benetako desastre, benetako ondamendia izan zen Errusian 80etan, boteretik kentzen hasi zen. Eta oso modu gogorrean, benetariko gertatu zen, egon ziren espropiazioak, batzuk kartzelara jun ziren, beste batzuk erbestera, eta bar. Baina hori oso importantea da ulertzeko benetan, alde batetik zer gertatu zen Errusia, eta zergatik eredu hori etxaitzat hartzen da mendebaldeko korporazioak. Jakina. Bueno. Hori da, iraultza nahi baduzue antioligarkikoa. Bueno, zer gertatu zen, oligarken iesaldia. Horietako asko Errusiatik alde egin zuten. Hor ikusten duzue erreferentzia moduan zer gertatu zen banku gintzan. Bankuak, Sovietar Batasunarekin, 100% publikoak ziren, hasi ziren oso modu bizkorrean privatizatzen, 80etan, oligarkak boterian egon zirenean, eta Putinen gobernura heltzen dan momentutik aurrera, hasi ziren berriro publifikatzen. Orain 75% edo publikoa da. Baina bakizue, banku sektorea kontrolatzea neurri batean, ekonomia kontrolatzea dela. Udan, hau oso importantea da, antzeko dinamikoak gertatu dira herrialde emergente guztietan, eta hori oso importantea da ulertzeko, hemen ez da herrialde bat, beste herrialde bat, eta euren arteko borroka. Ez eredu diferenteak direla, bai. Bueno, hemen dakuzue, oligarka horietako bat, oso importantea izan zana, Khodorkovsky. Yukos petroleraren jabea izan zana. Hori kartzelan, kartzela hartu zuten. Eta hau importantea da bai. Errusiako oligarkak, neurri batean gure oligarkak direla. Hau da, esparru korporatibo oso antzekoa direla. Mendebaldea kontrolatzen dutenak, eta Errusia kontrolpean eukizutenak 80etan. Adibidez, hemen daukazue Khodorkovsky, oligarka horrek, telebistako elkarrizketa baten argi eta garbi izan zuen. Guk lan egiten gendun, oligarken izanian hitz egin da, lan egiten gendun Rothschild familiaren kontrolpean. Argi eta garbi izan da. Eta, klaro, Rothschild familia badakizue, mendebaldeko korporazio handietan, piso handiko familia bat da. Beste batzukin batera, baina hori importantea da ulertzeko esan duguna. Eta ulertzeko zergatik mendebaldeko korporazio handientzat, nahi duzue, inbersoria handientzat, edo elite oligarkikoarentzat, nahi duzue moduan, Errusiaren eredua onartezina dela. Eta lehen mailako arriskua bihurtu zala. Bueno, blokeen eragin eremua. Errusia alde batetik, Txina bestetik, hori ikusiko dugu proba gehiago, baina azkenian urte hauetan bi eragin eremua, bi bloke hasi dira nagusitzen, horreko zuen NATO, horreko zuen Shangaiko elkartea, hori da, ez da defentsa, ez da erakunde militarra, gehiago da seguritate erakundea, baina, bueno, antzeko, segur. Horreko zuen NATO, hori Shangaiko erakundearen esparrua, hor koloretan, hor BRICS,
batez be, helburu ekonomikoak dituen erakundea, herrialde emergenten erakundea. Bueno, azkenian bi mundu horiek talka egin dut, eta hori dago gertatzen ari dan guztiaren, gehienaren atzean. Bueno, prozesu horretan, dekogu, alde batetik Errusia, gertatu, 2000 urtean gertatu zana, 2012an beste gauza bat oso importantea gertatzen da Txinan. Txinan orduan boterera heldu zen Xi Jinping, oraingo Xi Jinping. Ordura arte, lehenen komentatu dugu, oso harreman onak egon ziren Mendebaldeko korporazioak eta Txinako alderdi komunistaren artean. Alde batetik, korporazio entzat, Mendebaldeko korporazio entzat, lan esku merkea eta merkatu berriak lortzea, eta bestaletik zan helburua, eta bestaletik Txina entzat oso aukera paregabekoa izan zen, euren garapen industriala sustatzeko. Baina, gero eta gehiago, 2000 inguruan edo, korronte hildo batzuk hasi ziren agertzen alderdi komunista eta gobernuaren barne, pentsatzen, oso ondo dago, oso ondo aprobetsatu dugu, erabili dugu Mendebaldeko multinazional horiekiko harremana, baina muga jarri behar. Ze kontu zibiliz bagara, gertatuko jako Mendebaldeari gertatu jakola. Hau da, hauek geratuko direla herrialdearekin. Eta hori izan apur bat Xi Jinpingen hildoa. Hildo hori boterera heldu zen 2012an. Eta orduan hor ikusten duzuenez, Xi Jinpingen ikuspegia eta Putinen ikuspegia oso antzekoak dire. Nahiz eta tradizio oso diferenteak, kultura oso diferenteak izan, baina proiektzio hori oso antzekoa da. Oro har, Errusia, gero Txina, gero BRICS sortu ziren, eta azkenean BRICS junda gero eta gehiago indartzen, eta orduan hor dago gutalka. Mendebalde korporazioak alde batetik, eta herrialde emergente edo gainerakorren aldetik datorren indar hori. Lehen esan dugun moduan, ez dago hor sakontzeko Ukrainian gertatzen ere daren aurrean, baina Errusiaren balizko garaipenaren aurrean beldur ikaragarria dagoela Mendebaldeko elitengan. Beldur politikoa. Askotan aipatzen da, Errusiarrak Ukraina rapatu da gero, igual jarraitzen dabe erasotzen Lisboaraino. Ez, benetako beldurra politikoa da. Politikoa eredu politiko praktikan oso ezberdina den baten aurrean. Baina, izu hori oso argi dago, hor dako zue. Macron, Europa arrisku mortalean. Europen eriotza. Arrisku izugarria NATOrentzako. Macron, Europa puede morir, bere sistema, defentsarako bere sistema propio ez bada usortzen. Macron proposatzen dau, arma nuklearrak beste modu baten erabiltzea. Europa mehatzupean, konzeptu horiek erabili baina azkenian argi dago bidea jarrita dagola. Baina, ez dugu gehiago sakonduko hori. Hau esan dugu, azkenian indar korporatiboak arrisku bizian setitzen direla eta bi aukera dituzte. Edo negoziatu eta mundu multipolar berri horretan birkokatu, mundu multipolar izan behar bada, Europaren zeregina zen izan behar da. Edo bestela, gerrarako bide hartu. Eta momentuz, printzipioz kokatuta dagoz, gure eliteak batez be kontestu horretan. Orduan ez dako denporarik, asko sakontzeko. Eta orduan, oraingo ulertzeko importantia da, bapatean sortzen da hirugarren eragile bat. Nahi baduzue trumpismo, nahi baduzue nazionalismo konserbatzailea, nola baita izendatzeko. Europa Mendebalde osoan zabaltzen ari den indarra, dagoz horrekin lotuta, boterean dagoz, estatu batuetan batez be. Diferenteak dire, herrialde batetik bestera, baina. Hori dela eta mundua, momentu honetan, hiru eragile horien artean dago zatituta.
alde batetik betiko elite korporatiboa, eta horren azpian dago gure alderdi politikoak, adibidez. Esparru politikoan, denak dagoz kokatuta hor. Vale. Alderdi tradizionalak. Gero dakogu, eredu emergentea, Txina eta Errusiarekin lotuta batez ere, eta gero, ondino oso ondo ulertzen ez dugun, trumpismo hori, nazionalismo konserbatzaile hori. Bueno, hirugarren eragile hori, zer da? Trumpismoa, nazionalismo konserbatzailea. Bueno, bat, ezberdina da, herrialde batetik bestera. Bestadetik, mendebaldeko krisiari aurre egiteko mugimendua. Hau da mugimendu bat sortzen dela mendebaldea krisian dagolako. Krisi ekonomikoan, krisi sozialean, krisi kulturalean, krisi geopolitikan. Eta orduan horrezagatik azten dire indartzen mugimendu horiek. Igual, estrategia egokiak erabilita, ala ez, baina hori da benetako arrazoia ez da. Ze eredu ekonomikoa defenditzen dut, argitu barik dago ondina. Gainera, Europan ikusten badugu, eredu diferenteak dago, herrialde baten eta besteak. Indar ezberdinen eragina daukie. Alde batetik, inteligentzia zerbitzuak, batez be estatu batuetan kokatzen bagara, inteligentzia zerbitzuen eragina handia daukie dago mugimendu horretan, armadaren sektore batzuk, ejertzitoen sektore batzuk, sektore ekonomiko batzuk, hau da, hor dagoz multinazionalak, oro har, oso identifikatuta dagoz, eredu globalista nahi baduzue, eredu globalizazioaren ereduarekin, orain arteko ereduarekin, baina badago sektore ekonomiko batzuk, eredu nazionalista konserbatzaile horren aldeko apostua egin dabela edo egiten hasi direla. Interzionistak, sektore batzuk, sionismo beba zatituta dago, baina sionismoaren sektore bat, indarra hauen aldeko apostua egin dago. Eta ikusi daiteke, Espainiaren kasuan Voxekin, Europako indarra horietako askorekin, trumpismoarekin, sionismoaren indarra handia dela sektorretan. Eta inguruan, sektore horren inguruan dauden indar horietako bakoitzaren indarrak zehaztuko du ziurrasko mugimendu nazionalista konserbatzaile horien benetako bilakaera. Zer badakigu, adibidez, Trumpen kasuan, benetako misterioa da, benetan zer den trumpismoa, edo benetan zer dago Trumpen buruan, baina igual hori ez da importantena. Badakigu Trumpen gezurti konpulsiboa dela, egun batean esaten dago gauza bat, urrengoan beste bat, justo kontrajarriak direnak, baina badakigu alegintzen dela sektore guzti hoiekin lanean jarraitzen. Eta orduan, importantena da, azkenean sektore hoien bakoitzaren indarra, zen nolakoa den, eta zen izango den hemendik aurrera. Bueno. Iranen aurkako gerra, behintzak minutu batzuk edabiko dugu horretarako, ez? Bueno. Zerbait ez dator bat. Hasi ginen hori lehenengo egunean esaten, ez? Zerbait ez dator bat esaten dugunean zen edugula, ez da logikoa gertatu dana. Hau da, zergatik Israel eta Estatu Batuak azten dira, edo sartzen dira abentura horretan, jakinda zein puntoraino den arriskutsua. Jakinda Iranen erantzuteko gaitasuna oso handia dela, eta gertatu behar zala ziurrasko gertatzen ari dana. Hori dano genekien, eurak be. Zergatik sartu ziren dinamika horretan. Guk lehenengo gunean esan gendunako, hemen zeozer falta da. Hori argitu beharko litzake. Gero nik uste dut analista guztiak hasi dira esaten, zergatik. Hori amaieran komentatuko du igual. Badakizue, praktikan zer gertatzen dira, ez da, alde batetik bombardaketak, baina Iranen erreakzioarekin, azkenean, Estatu Batuen base militar guztiak hasi dira edo izan dira erasotuak, eta horietako asko ja deseginda dagoz. Orduan, gagozen bidetik joan da, hemendik egun batzuetara, igual aste batzuetara, Estatu Batuen base militarrak ekialde hurbilean desagertuta. Hori gertatu behar zala, edo gertatzeko arriskoa zegoela, nahiko gozan ebaria zala. Bestadetik, Hormuzeko pasabidea itxita,
eta bestetik Israel erasotuta. Hori gertatu zen igaz, badakizue, igazko gerran, 12 eguneko gerra horretan, hasi ziren oso gogor, gero eta gogorrago Israel erasotzen, eta Israel bera hasi zen mugitzen estatu batuekin, hau gelditu behar da. Orduan gertatu eta gero, zergatik orain egiten dabe, egin dabena. Hori da kontua, hor dagoekoa. Bueno, hau komentatu zen, ez? 2-3 egun pasauta, eta ja, Trump izutua dagoela. Bueno, izutua, bueno, hasi da esaten, bueno, eske, tontoa dala, ez? Ergelu itza dala, edo buruti jota dago, horrelako gauza esaten. Bueno, bere nortasuna oso berezia dala, oso kontrajarria, gezurti utza da, baina horrek ez dago saltzen gertatu dana. Horrek ez dago saltzen. Ze ez da izan teoria militarren burruka bat. Estatu Batuetako goi mailako mandu militarrak esan eutxoen ez sartzeko horretan. Eta sartu da. Zergatik. Gobernua sartu da. Israel aipatu da behin eta berriz. Israel aldagakoa. Bai, esken Netanyahu nolai presionatu zuen Trump harrapatuta dago Epsteinen kontuan, baina orduan Netanyahu bera zergatik sartu zan horretan. Zalantza bardina da. Ikusita igaz zer gertatu zan Israelekin. Inok ez daki nok irabaziko duen. Bai. Bueno, gerra baten gagoz, gerra gauza batzuk harrikus daitezke, baina batzuk bakarrik. Gainera badakizuek gauza asko izkutatzen direla, etengabeko gezurra dagoz alde batetik bestetik, ordan oraintze bertan zalantza asko dagoz. Adibidez, Iranen indar militarra, bai misilen aldetik, dronen aldetik eta oso ezaguna da, baina lehenengo egunen erasoaldia dalata zer gertatu zen. Indar militar horren ze porcentaia galdu zuen, ez dakigu. Edo zer gertatzen ari da orain adibidez Israelen, bueno, debekatuta dago irudiak zabaltzea, ez dakigu. Orduan, zalantza asko egon daitezke. Trumpek maga engainatu du, maga badekizu, zertan, ez da? Make America Great Again, nahi baduzue, Trumpen atzetik egondan mugimendu populista. Bere inguruan egondan mugimendu horietako bat. Importantena igual. Eta orduan, karo, magaren barne edo Trumpen kanpainan eta etengabe ibili dira lelo horrekin, ez da? Amaitu behar dugu etengabeko gerrekin, eta, pues, Bushen aurka eta Obamaren aurka etengabe jotzen, horrezagatik, eta gurekin gerrak amaituko dira, eta batean, pum, gerra horretan, ez? Bueno, zer gertatu da hemen, Trumpek maga engainatu du, alaiz. Bueno, hor justo, nola egiteko zatiketa gertatzen ari da magako eragile askorekin momentu horretan. Hasi dira Trump salatzen, gezurtia dela, engainatu gaituela, eta bar. Ikusiko. Bueno, hau hasi izan bebai komentatzen. Ja, egun batzuk pasauta, zer egin zuen Trumpek? Egun batetik bestera, Putineri deitu, Putin esan eutzon itxoiteko ordu erdi bat, ziurazki Iranekin kontaktuan jartzeko, egon ziren gero ordu betez berbetan, eta Trump hasi izan nolabait izkera aldatzen. Ordura arte, gerra eta gero eta luzeago ikusten zuen, eta bapatean, hasi da esaten, laiztera maituko dala. Posible da, euren artean, edo Errusiaren bitartez zeo zer adostia, hori da kontu bat. Bueno, guk hasieran oso eszeptikoak ginen. Zergatik, ze azkenian Iran nahi baduzue, zentzu horretan, edo erresistenzia gerra horretan irabazten ari da argi eta garbi, eta bestaletik Iranik orain ezin dago akordio bat onartu. Badaki, akordio batekin ezkero gertatuko dela berriro hilabete hauetan gertatu dana.
bale, sinatuko dabe akordioa Israelek eta Estatu Batuak, eta hasiko dira berriro prestatzen, 6 hilabetera, hemendik 6 hilabetera edo urte betera, berriro ja beste modu baten erasotzeko. Orduan, ezin da, aprobetsatu behar da ja egoera hau, hori, desgaste gerra hori irabazten ari direlako, aprobetsatu behar da nahi eta ez, nolabiteko ondamendi estrategiko bat sortu arte, eragin arte, Israelen edo Estatu Batuen aurka. Logikoki. Baina, badago beste faktore bat, claro, teorian. Eta hori hasi ginen pentsatzen, dei Putin eta Trumpen arteko dei horren ostean, ez da. Errusia eta Txina. Claro, posible izango litzake teorian, Iranek lortu eskero behar beste kompensazioak garante moduan, bermatzaile moduan, Errusia edo Txina agertzen badire. Ez dakigu nola. Igual eskuartze zuzen batekin, hori beste kontu bat izango litzake, baina Errusia eta Txina bai dira eragile fidagarriak Iranentzat, eta, klaro, ikusi beharko litzake ez denatoki osoa. Segun zenbat denbora pasatzen dan bebai. Klaro, ikusita segretatzen ari da, praktikan Estatu Batuak geratuko dira Ekialde Hurbiletik kanpo. Base militarrak desegiten ari dira goitik bera. Bueno. Mundua eraldatzeko gai den gerra, nahiko gauza nabaria da, ez da? Iran ez da edozein herrialde. Iran da, momentu honetan, Ekialde Hurbileko erdigunea, Ekialde Hurbileko gakoa. Iran hasten bada, edo geratzen bada, Estatu Batuen kontrolpean, ahaztu proiektu emergentea, ahaztu BRICS. Hori da, ez da edoin eskualde. Ekialde Hurbila ez bakarrik rekurso energetiko, kokapen geografikoagatik eta munduaren erdigunea da neurri batean. Horrezagatik, bestaletik, Errusia eta Txinak ezin dabe onartu horrelako egoera bat. Hau da, Txina, Iran, geratzea Estatu Batuen kontrolpean. Eta, alderantziz, Iranek oraingo talkau irabazten badau, hori izango litzake praktikan, Estatu Batuak Ekialde Hurbiletik kanpo geratzea, eta ziurazkia geopolitikoki eredu emergente hori nagusitzea munduan. Que, por cierto, hori oso importante da. Estatu Batuak Ekialde Hurbiletik kanpo geratzea, da aurrikusita zegoen Estatu Batuen dokumento estrategiko baten azaroan. Bertan esaten zen, estrategia geopolitikan, esaten zen argita garbi, Estatu Batuea ez deko interes berezirik Ekialde Hurbilean geratzeko. Beraz, gure estrategia izan behar da Ekialde Hurbiletik ateratzea, epertainera. Horretarako behar dugun gauza bakarra da Ekialde Hurbila egonkortzea. Zer da egonkortzea? Dano pentsatu dugu, Iran neutralizatzea, baina noga estuko du Europa, denpora gurtu jakula. Orduan, geratuko nazor. Bakarrik, igual lehen komentatu duguna. Momentu honetan, gakoa dago, ni ustez, Trump edo beto esan da Trumpismoren atzean zer dagoen jakitea. Ez bakarrik ideologikoki, bai eta estrategikoki, zergatik eginda beho. Ze argi dago apostu hori eginda, eta jakinda zer dago, zer zegoen arriskoa, eta orain gertatzen ari dara aurrikusita zegoela, ziur, zergatik eginda be. Argi dago oso apostu estrategiko gogor bat egon behar dela. Edo, Iranen erantzun hori aitzaki moduan erabilita, gerra orokor bat martzan jartzea, edo bestaletik lehen esan duguna. Ez dakite, espekulazioa bada, baina kasualidades aurrikusten dan beste eszenarioa bat dator Estatu Batuak bere estrategia geopolitikoan onartuta dekonarekin. Eta igual da, batzuen ustez, igual estrategia bihurri bat, praktikan modu baten edo bestean Ekialde Hurbiletik ateratzeko. Horrean.
bueno, hor geratuko naz. Denpora bari gagoz eta... Hor gerauko zea ez, guain erantzun ningo dituzu. A ber, zein animatzea? Venga, a ber. Bueno, lehenengo eskerri asko zuei, talde guei, kartzatiken alago gizona. Zeurire bai, zorionak, eskerri asko, hemen egoteatiken. Eta nik galdetu nahi nun, bueno, esan dezu, amerikanuek igual alde iningo teben, oriente mediatiken, alderdi hortatiken, Trumpi interesatzen mazako, baleike jutie. Baina Israelekin ze pasau berdu. Eta esate be, bomba nuklearra bai badauke dela. Eta izen lehike hilala biziko egoerie, orduan aukerei baotea honor zozela rixe gertatzeko. Bai, egia da, hori gertatzen bada, Israel oso egoera zail baten geratuko da. Estatu Batuak badoiaz ekialde hurbiletik geratzen dira, 100 milioi musulmanez inguratuta, musulman gehienen eritziz Israelez litzake horregon beharko, kanpotik eturritako eta kolonoak dira, eta orduan oso egoera estrategikoa arriskutsuan geratuko litzateke. Hor, eszenarioak, ziur asko, zer egin beharko litzake, edo estatu bakar bat osatu palestinarrekin, baina beste motako estatua, jakinda, edo bi estatuen irten bidea, baina modu bat edo bestean naziarteko esku hartze batekin. Igual, belaunaldi batzuetan geratu beharko litzake hor, ziurtatzeko ez dala gertatzen eruen arteko sarraski bat, genozidio bat edo dana dela. Hori ziur gertatu beharko dela. Eta, klaro, indar nuklearren aldetik arrisko hori hor dago. Eta hori, klaro, ez dakigu momentu honetan zer gertat daiteken. Hau da, Iranen orain, igual tentazioak egongo dire, pues, ja, orain bai, indar nuklearra edo bomba nuklearrak botatzeko aukera martxan jartzeko. Igual, baina, klaro, ez dugu jakingo. Klaro, zure etzaia, Israel bezala, naiz eta ofizialki ez, baina mundu guztia daki, 100, 200 buru nuklearrak dituztela, pues, principios legitimazio daukie gauza bera egiteko, edo antzeko zeo zer egiteko. Israel ausartuko litzateke hori erabiltzeko gauzak doiazen bidetik junezkero, pues ez da baztertu behar. Baina, klaro, badakite hori erabilezkero, lehenago, erantzun oso gogor bat egon daitekela ideik, naiz eta indar nuklearrak ez erabili, baina adibidez Dimonako instalazioak bombardatzen, instalazio nuklearrak bombardatzen, eta benetako naiz eta indar nuklearrak ez erabili, baina hori lertarazi eskero, benetako ondamendi bat izango litzake ez bakarrik Israelentzat, Israel eta inguruko herrialdentzat bai. Bestetik, Israel edo Estatu Batuak momentu batean, pentsatzen badabe, indar nuklearrak erabiltzen hasteko Iranen aurka, Txina eta Rusiak ez da onartuko. Ez da onartuko Iran menperatzea eta Iran Estatu Batuen esparruen barruan geratzea indar nuklearren bidez. Zeo zer egin beharko egingo luki, seguro. Eta, horren ondorioz, susmatu zintzuk dire, klaro. Bai. Kaixo, arratsaldeon. Alde batetik, 11S gertatu zen garai hartan, hor konspirazio bat egon zen, nola Amerikako Estatu Batuek Afganistan jaintze bela, ez? Atakau zebela, torre ondorio etorri zela zeudana, ez? Ni uste dut hauek edozer jego kapaz dizela, edozer, baina bai badaola horrelako zea bat akzion-reakzion bat Iranen mugimendu horren ondoren, mugimendu islamista bat sortzeko Europan horako agresio bat egoteko, ez? Alde batetik, Rusiak Ukraina zein duen bezala,
bildur hori dagoena Europan zeak musulmanak sartzeko, ez? Agitazio bat bezala, osea, leheno Amerikanuek Afganistan nintzen bezala, oin Iranekin nolako akzio bat, ez? Ez hauek, estrategia hauek antzematien datuzten, ez dakit. Baina, bueno, bada olako zea bat, ez? Invasio moduan, edo bertan dauden musulmanekin, edo? Bueno, bai zelulan bitartez eta bai bestelare bai. Hor, Mediterraneo aldetik, hor bada olako konspirazio bat. Hori alde batetik, eta beste aldetik, gurutze esan duen bezala, baita ere bada hor movimentu bat Sudamerikan, sobre todo Argentinan, plan Andinia. Nolabait, Israel darrak aidila hor terreno pila bat erosten, eta espero dela más de 300.000 israelita ara juteko. Nolabait, kontatzen debela ja Israel sutxitu ingo debela. Ez? Nolabait hori da nahiko nukena zerbait baldimao informazioen bat. Bai, bueno, hor badago logika da. Israelek badaki, gerra honetatik aparte, Israelen politikak posible izan dira azken hamarkadetan estatu batuei esker. Estatu batuak munduko hegemonia eduki duelako. Eta berari laguntzeko presbeti, ez da? Estatu batuak munduaren hegemonia hori galduz doiaz, alde batetik, eta ja, esan dugu moduan, espresoki esaten ari dira ekialde hurbiletik joan behar gogu. Orduan badakite, benetako egoera arriskutxo baten aurrean kokatuta dagozala. Ez bakarrik Netanyahu, Netanyahu eta aurrekoak. Egoera horretan bi aukera dokiez. Bata, ingurukoekin hobeto moldatzen hastia, eta hori ez da begin, justo kontrakoa. Eta bestea, izan nolabait estrategia faktikoa, nolabait martxan jarri, Israel handiaruntza. Hau da, gerra bat, beste gerra bat, Gazan ez dakizer, Iban ez dakizer, eta apur bat, nolabait testu inguru geopolitiko barria ja indartzen danean, Israel askoz handiagoa eta indartsuago izateko. Eta bideo horretatik hasi dira mugitzen. Karo, bitartean, ez da baztertzeko kontua oso logikoa da, zuk aipatu duzuna, betiko plan handinia, beti pentsatu da, konspiratibo, ez dakit, spekulazio konspiratiboa sala, eta baina guztiz logikoa da, claro, ikusten badabe, epe laburrera, arrisko handian dago zala Israelen, beste leku batzuk bilatzea antzeko zeosar egiteko. Galderi indunin matizau nahi nun komentau, justu gure hasiera baten, gu Adrianekin irailin gerau ginen, baina gaur arte ez teu lortu. Etortzie, eta hasierako gaie planteatzezan hildo hortatik, ez? Hau da, islaman aldeko, atake islamiko baten kontra, ea aiotezan bultzatzen mendebaldien kristauen gorakada potentzial hori, ez? Pixketa hasiera baten hortik hasi berginen, eta Iran atakauzan, eta ja, pixketan aldaudeu, ez? Ikuspegile, baino bai hasiera baten hortik gijuzela geure. Bai, ez lehenengo gai hori ez dut erantzun. Egia da, bai. Beste batek, galderai? Norezaten ematen? Aproetxa guain, Horrekoa da bezta, Bidaur. Nik galderie, Europak dauken geldotasun hau, egoera honen aurren, ez dala ezertare moitzen, zer da, bakarrik estatu batuetako dauken menpekotasun ekonomikoatiken, o zerrati da? Zatik, Europa da, estatu batuen menpe, horren araberan, orduan ze... Orain gutxi arte oso argi kokatuta egon dire, mendebaldeko esparruan, etzaiak Errusia, Txina, Iran, eta bapatean barne etzai bat sortu zaie. Orduan, mendebaldean satituta dagoz bai. Betiko alderdiak nahi baduzue, eta bezadetik nazionalismo konservatzailea, Trump eta bar. Orduan, hauentzat,
Iran etxai bada, baina Trump bebai beste etxai bat. Orduan ez dakite oso ondo zelan jokatu. Ze orain arte, beti Estatu Batuak esan dabe gauza bat, eta hortik goiaz. Orain, igual azken momentuan, modu baten edo bestean, amaituko dira joaten Estatu Batuak bultzatzen badau. Baina hasieran gusto barik, edo gustora ez dira joango. Eta horrezak egon dira posizio diferentiak bebai, gai honen aurrean. Europak arazo estrategikoa deko bere klase politikoarekin. Klase politikoa haula dekogu, botere gutxi euki dauela, alde batetik Estatu Batuekiko menpekotasunagatik, bestatetik indar korporatiboak, azken hamarkadetan indar oso handia euki dela, gobernu guztiengan, Europar Batasunarengan, eta bar. Konturatu bazarie, azken belaunaldietan klase politikoaren maila gerota txikiago izan dela. Maila estrategikoa, maila teknikoa alde guztietan. Gerota gugulagoak. Eta hori ez da kasualitatea. Eta, bueno, orduan dagoz, jakin barik, nola jokatu kontestu horretan. Noren alde, bai, noren alde ez, eta egongo dirak kalkulak egiten kontestu horretan aber nola mugitzen dire. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, Eleno aipatu duzu, Rusi, Txina, baina nik nahiko nuke pixkat Txina momentu honetan nola argitzen da, bertako regimena eta nola indartzen beste inguru askota, ez? Eta horrek zer eragin eduki dezaken oaingo hori ez, gerra honekin, baizik ekonomiatik eta pixkat frente aiteko Estatu Batuei eta, bueno, inguruei ez. Bueno, Txinaren indartzea ekonomikoa izan da batez be. Geopolitika mailan beti oso zuhur jokatu dabe. Ez dira hartu inolako burrukan, Txinatik kanpo. Beti zuhur jokatu dabe bai komunikabideetan, edabideetan, eta bar. Baina beti pentsatu dabe, momentuen batean, talka etorriko da. Beti pentsatu dabe, mendebaldea gure aurka etorriko da. Eta horrezagatik, zer egin dabe? Bueno, gure estrategia da, gatazkarik esortzea prestatzen garen bitartean. Prestatzea zer da? Bueno, alde batetik askunde ekonomikoa, bestetik armada apurka-apurka indartzen. Ez dago konparaziorik orduan ondino, indar taktikoetan eta estrategikoetan Txina eta Estatu Batuen artean. Baina defentsan gastatzeko gaitasuna oso lotuta dago gaitasun ekonomikoarekin. Eta orduan Txina gero eta gaitasun handiago deko gehiago gastatzeko. Momentuz ez jako interesatzen Estatu Batuek egin dabena errepikatzea. Baina horretarako prestatzen ari dela argita garbi. Batzuk esaten dira, bueno, Txinak Estatu Batuen mailan kokatuko da, mendik 5 urtera, beste batzuk esaten mendik 10 urtera, euren arka jun behar dugu hori baino lehenago, horrelako teoriak erabiltzen ari dira. Baina, bueno, horiek dira, batzuk esaten dute bai, orain arteko talka hori ez dela gertatu batez be Errusiagatik, Errusia eta Txinaren arteko aliantzagatik. Ze, claro, Txinak ez dago euki arma nuklearrak euki ditu, baina oso ahulak Estatu Batuekin konparatuta. Baina, claro, Errusia izan da, bueno, egon da gutxi gora bera Estatu Batuen mailan eta orain maila indarra handiago deko, maila estrategikoan, maila nuklearrean Estatu Batuak baino. Orduan, ez dira sartu, batzuen ustez, Txinaren aurka, Errusiarekin dokon hitzarmen estrategikoagatik. Bueno, dana dela apustuak egiten ari dire, igual hemendik urte batzuetara, bartinduta geratuko diren ala ez. Hori da gutxo bera. Bai, hainei zola grabazioen zuzenin hemendik entzutelako, Bai, gaur egun Txina eta Rusia oso lagune dira. Baina laguntasun hori pixket ez alda, hola kontuz hartzegu bezala. Zan nahi, dena da, nik ikuste jut alkarrekin bat inde alabe arrez bezala, ez? Mundu
ozientalai aurre iteko, baina behaixen artien irutzezat, badauzke bela behoxen roio txarrak esango deu, eta nik susmue dauget, hartxinak ezoteuen nahi azken fin batien oepe luzea bere Siberiago alderdi hori behantzat hartzia. Eta horrek rusukin ezoteuen pixkek denbora batea arazu sortuko, behaixen artien alegixe. Bai, posible da epe luzera horrelako zer gertatzea. Ba, nolabait hurbil edo dauden herrialde guztien artean, pues, gauzak edo gatazkak gerta daitezken moduan. Hori ez da baztertu behar, baina ez orain eta ez epe labur edo ertainera. Adostasunan oso handiak dire, ekonomiaren aldetik oso osagarritasuna, oso osagarriak dira ekonomia biak, oso ondo moldatzen dira alde horretatik, politikoki nahiko bat datoz, ekonomikoki ereduak teorian oso ezberdinak direnak, baina ezaugarri, funtsezko ezaugarri amankomun batzuk, zeintzuk dira, hori beti da galdera, ez da? Zeintzuk dira ezaugarri amankomun horiek, ez bakarrik Errusia eta Txina, baiz eta Errusia, Txina, eta neurri batean herrialde emergente guztiak ze bide horretatik doiaz, ez da? Bi konzeptuan erabiltzen ari dira. Bata, gobernuak korporazioen gainean, behar dira. Hau da, gobernuak, eureko lan esaten da, gobernuak, jendearen alde, herritarren alde lan egiteko gai izateko, korporazioen gainean egon behar dira. Eta ez gertatzeko mendebaldean gertatu den moduan. Hau da, benetako indarra, benetako boteria korporazioen eskuetan geratzen dela. Eta, horren ondoriak ikaragarriak dire politikan, ekonomian, gizartean, eta barrez. Badago beste konzeptu bat, dela eredu publikoa eta pribatoren arteko nolabiteko osagarritasuna bai. Esan nahi dut, bai Txina eta bai Errusia momentu baten izan ziren, herrialde komunistak, hau da, 100% albada publikoa izan behar da. Baina garai hori gaindituta, hauek oso gaitasun handia daukie, objetiboki kasu bakoitzean erabakitzeko enpresa hau edo sektore hau gizarterantzat zer dago, pribatua ala publiko izatea. Eta hori objetiboki, teknikoki aztertzeko. Guk ez daukagu gaitasun hori. Euki gendun igual, gerra ostean eta, baina orain azken 40 urtetan, esan duzkue, enpresa publikoak ez da funtzionatzen. Punto. Eta hori ez da egia. Baina enpresa publikoak ez da funtzionatzen. Ez gara gai, enpresa publikoaren aukerak erabiltzeko. Eta aukera horiek erabilita hainbat sektoretan, hainbat sektore estrategikoetan, Txina eta Rusia eta beste herrialde emergenteak, posizio oso indartsuak hartzen ari dira hainbat sektoreetan munduan. Praktikan, herrialde emergentetan zer egiten ari da. Enpresa publikoaren eredua batez be, esparru sektore estrategikoetan eta kapitalian intensiboak direnak. Baina, estrategikoetan nahi badazue. Batez be, sektore estrategikoetan, enpresa publikoaren eredua nagusitzen da. Eta horretan bat etorrita, hori definitzen dau, eredu ekonomiko batzuk ideologia batekin saltzen dabe, beste batzuk beste ideologia batekin, filosofia diferenteak da, baina benetan importanteak direne egiturak horren abrea definitzen dire herrialde batean edo bestean. Leheno politiko buruz komento duzu. Ni dauket irudipena politikoen kalidadie zeharo ahula dela, Europa mailan, Trump zesanik ez, arbel bat hartu eta arantzela jartzen, da más títere que politiko, hemen, kultura kooperatiba, eta baduke bolako esparru berezi bat, baina generarien fiskalia aldetik da ikusten da dana haundientzako eitzen dela dana, ematen duela espatula daula atzetikan
handiak sartzeko eta enpresa txikiak pixkanaka ahultzen, ez? Bai ikusten, irupen bada, Euskal Herri mailan azkenin ikusten egean krisi industrial tipo hau, generalien entzuten dara, Txina eta hor kanpoan enpresa oso handia daudela, bai Amerikanuek, eta nolabait, baina, bueno, herrira jetxita, tokando tierra, bada olako presio fiskala izugarria hemen enpresa txikiak aurrea atatzeko. Bueno, bati bat hori izan komentatzeko. Bueno, bitxia bada ere, neoliberalismoa indarrean sartu zanetik aurrera, zergak goruntza joan ziren. Eta gasto publikoa esan gutxiagotu. Naiz eta teorian, eredu liberalean goiti bera sartuta egon eta bar, zer gertatzen da, batez be, privatizazioa. Enpresa publikoa zirenak privatizatu ziren. Eta hortik zer sortzen da? Gobernuak ez daukie enpresa publikoetatik lortzen zituzten baliabideak gastuak ordaintzeko. Eta orduan hori konpensatzen hasi behar da zergekin. Hori ez da gertatu modu bardinean herrialde batzuetan eta bestetan, baina hemen be gertatu zen. Hau da, privatizazioak masiboak izan ziren, batez be, sozialistak boterean egon zirenean. Hau da, frankismoren ostean hasi ziren gauzak masiboki privatizatzen batez be sozialistekin. Baina, horrekin zerekin behar da. Sarrera horiek desagertzen badire, zergak hasi behar ziren igotzen. Hori Europa osoan gertatu zen neurri batean. Horan bitxia bada, baina eragin hori bai gertatzen dela. Enpresak privatizatu, aldi berean, zergak igon, gasto publikoak beste bide batetik ordaindu ahal izateko. Beste galderaik, inorrez, zer du dugu? Beste bat? Beste mile? Urrena faie. Bueno, beste galderaik ez baldin badao, leno eskerrak eman dizkiuk olako hitzaldiek eta... Galderi, ene. Nik esanen nuke, hartzaldo lehenengotiken, esanen nuke, honek erakutsi duela ze dependetzi dakoen petrolo kontun. Ikusi dugu, dana aulizia ondiz bat dakoela petroleo falta horrek. Lehen Rusia eta oin Iraneko asunto honekin geldu geha ezerbe. Eta jakinde litro bat gasolinak ameka gizonen lana etxeguela, nik ikustet etorkizun txarra dako amendik aurrea. Porque ikusten gauzi da, ez da nola esplikau. Pike jotado, oindara 10 bat urte, petrolona. Produzio bakatzen nahi da. Eta etorkizune, oso agortzen nahi da, petroloa agortzen nahi da. Eta hori nola arrero leike. Bueno, petrolearen gailurraren kontu hori nik uste dut entzan dagoela. Batzuk teoria diferenteak dagoz horren inguruan. Dena dela energia kontuetan nik uste dut zuhurtasunez jokatzea oso importantia dela. Eta horretarako nik uste dut baita ere, ze bitxia da, baina ekonomian be, Txinan adibidez oso jarrera razionalak dakien, guk ez daukaguna. Neoliberalismoan edo azken 40 urtetan gertatu den gauza bitxi bat izan dela, arrazoitik aldendu garela eta beti mugitzen garela kanpaina mediatikoen arabera. Eta kanpaina mediatiko hoien barne, egun batetik bultzatzen gaitu bide batera, egun batean beste bide batera. Eta batzutan energia bebe kudeatzen dugu kanpaina mediatikoen arabera. Eta txoko esan da, txinatarrek esan da, Europan kudeatzen duzu energia eta erlijio bat balitzu moduan. Nik ez dut sinisten energia nuklearrean, nik bai. Nik uste dut dana berde izan behar dela, eta
bueno, horrelako kanpainera beraz. No? Eurek antzeko arazoak dituzte. Hau da, kanpoko menpekotasun ikaragarria daukie, zer egin dabe? Alde batetik, funtsezkoa diversifikazioa. Hau da, aukera guztiakin kontatzea. Ez? Energia berreztagarriak bultzatu, energia fosilak bebai mantendu, indartu bebai, azken urtetan, energia nuklearren aldeko apustua egin, eta berriztu energia beti sistema berriak erabilita, epe luzerako apostuak egin dabe bai, fusioko energia nuklearra, ez dakiten hori ezagutzen dozue, horrengo energia nuklearra fisioko energia da, eta oin urte asko gabiltze aztertzen, momentun baten fusio nuklearren energia posible izango dan, aurreko estenera hori hemendik igual 20 urtera, 25 urtera posible izango etzala, baina hori da beste salto estrategiko bat emotea segurtasunen aldetik, gaitasunen aldetik eta bar. Baina, bueno, apostu horiek egin behar dire. Azkenian diversifikazioa eta arrazoiaz jokatzea zuhurtasunez eta diversifikazioa kansu honetan, nik uste dut funtsezko kriterioak izan beharko lirateke, batez be, Europan. Azkenean, Txinaren oso antzeko arazoak ditugu eta. Besteik, galderaik, azken haituk esatezun nire ezagun batek, ez da galderaik. Horretzaten ematzen, bueno, ez zaten etxean esan dek eskerrak ematekala, olako zeakeite ditugulako, badi eia urtiek aigeana geu parkitik ikusten zertan aigean eroitzen, eta aigean lasaiatzen bultatzen, Jon Sarazuare karri genule lehengotako izintzan hitzeitea, ze bizi eredu eta oso argi esan zuen jaoindala urte batzuk bizi eredu aldaketa bat ez genuen bultzatzen bitartin ez dela zerreiteik, eta azkenengo urtetan beak gogora bazi digu, oindala 2 urte etorri zala, ona, ja bada marki denbori etortzen, pentsamentu kritikun ingurun, ardi batzu gea, eskaxak, zein, danak be, atzetik, eta ikuste dugu ez da nola gizartin landu berra dakeula, obeintzet, bultzau berdeula pentsamentu kritiko hori, ez da? Hemen atzin dago baita ere, Jon Mentxakatorre horren parte izindana itzaldi bietan, Adrian dago, nahi gonbidapena hemen biloi honekin jarraitzeko, ez? Guk segiko degolako itzaldiek bultzatzen, igual beste formato da pentsa beharko deuz, etanok guztuena gaudenin etxajun berdiat, eta eskerrik asko dano etortzatik, eskerrik asko Adrian berriz hemen iziteatik, eta ez galan askatzen entzuten, berriz entzungo deu berdine baldima ere, guztua entzungo deula, eskerrik asko danoi.